Epa lagunok, ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri FIFA 23 atal berri honetara, Jarderiksen atal berri honetara, kasu honetan Arsenalen kontra, eta gogoratu jogatzeko modu berezi honetan, bai Magdalena Eriksson eta Bernard Harderrek jokatu behar dutela elkarrekin beti, eta partidu batean bate edo bestea kanporatuko balute. Hurrengo partiduan ezingo lukela txartel gorri ikusi ez duenak jokatu, baita ere gertuko litzateke gauza berdina, batak edo besteak bortz txartel izan ez. Gero, eta horretaz aparte, zer berezik grez, eta kasu honetan Arsenalen kontra, oso partidu zai izango dela talde boteretxe baten kontra, eta zaiatuko gara lik eta bekinen jokatzen. Eta honekin aurrera. A ver. Orketi Makabe, el McCabe. Gainera irabaztera behartuta gaude hor goialdean jarraitu ahal izateko. Vale, urak azten dira ateratzen, vale, presio altua. Vale. Eriksson. Ongi. Vale, beste aldera leku egin behar dugu. Bueno, beste aldera gauzak ondo egiten baditugu noski. Ay, orain nator. Cago en la puta, siempre estoy grabando, me pasan cosas. No, se han ido, ahí te llaman a una vuelta.
Vale, jarraitu dezagun. Nolako gola. Bueno, eratu beharko gara ahalik eta lasterren gola sartzen. Burraitenek eta gola berdinketa hurrengo jokaldian. Vale, ongi. Vale. Partido hasi balitz moduan, bana markagailuan. Frank Kirby, pase erdira, Sankerrek bigarrena. Kontraraso perfektua gainera. Hemen gure Sanker kanguroa, Australiakoa denez, kanguroa. Horrelako aukerak daudenean beleatu egin behar dira. Area barrura pasea eta atea hutsik dagoela baloia zeretara sartu eta markagailuan aurrera du. Ongi Bright. Hendik jarderaz da jokoan sartu. Eta hori ez da oso ona guretzat. Aurrera. Arraitu dezagun. Errematea lehenengo izan eta gola. Hazen olako gola. Balia de asko eskaini dizkigute. Zulo asko gonda euren defentsan eta lehen da biziko eta erpatze hemen eta hor ostika da kontrolegin gabe ez ezer. Ez ustean atezaina kilikan usteko. Guro reitenen bigarrena. Vale. Vale. Erdira, Sanker, Cuthbert, jaurtik eta... Bueno, saiatu behar da, noizean baina kanpotik tiroak botatzen. Batez ere bigoleko errenta aurrean izan da. Noizean ben saiatzea, ez beti positibo izango litzateke guretzen. Reiten Kirby gurutzatu eta laugarrena. Erreakzio ona, behin lehendaiziko gola jaso ondoren. Reiten, Kerr eta Kirby.
Ongi, abantaia lendeziko zatian, 3 goles aurretik, beraz ongi gondela esan dezakegu inolako arrokeriari gabe. Oh. Bueno, bidea bizatitan. Bueno, esta partean sartu Harder, baina arazorik ez dugu nez askorik izan, berdin zaigu. Vale. Gutxigatik ez gara heldu zati horretara. No, Harder, atzenako geldiketa. Vale, lasai. Bueno, agian lehen daizik aldaketa ez arriskatzea arren. Tangel Leopoldsen gatik. Ongi lapurtu. Vale, Harder. Pasea Sam Kerry. Eta Reitenek ia hat-tricka. Vale, orain aldaketak, berrezko aldaketa horiek. Aldaketa egin genitzake Harder eta Eriksonekin. Hori ez dago hauen barruan. Bueno. Irving, Bright, Harder.
Jardo zegoen pres, baina ez da heldu. Bale, aldaketa. Harder ez dagoen esartzen asko jokoan, aldatuko dugu. Hemen. Laro idu garren minutuan. Perisek. Samker rekostik da eta zenolako gola. Eta bosgarrena. Sankerrek ere bi gol partido honetan. Eta garaipena. Bat eta bost. Mintzat digarren lekuan egongo gara gutxienez. Holbion Bright Albionen emaitzaren arabera irasi ez badu esango nuke jarriko garela da bizikoak, baina ikusiko dugu. Laburpena, partiduko jokalare esango nuke Reiten. Ker? Reiten esortitu bigor eta asistentzia bat. Ez dut ulertzen zer gaitik, no, jarraituko dugu. Lehenengoa jarri gara. Baina zer gertatu da? Vale, hau lehenengo partidua gu berdun nuen Iruna Evertonen kontra.
Gero hemen hasi genuen Manchester Uniteden kontra 0-4. Brightonek irazi zion Liverpooli. Eta Evertonek hasi du txeta bat Brighton Albionen kontra. Hemen Sanker gol gehien sartu dituna oraingoz, 7 gol 4 partidutan. Kirby eta Reiten 3. eta 4. 3 golekin bakoitza, Russo dago 4 golekin horretik. Harder 2 gol 4 partidutan. Beno lagunok hau izan da dena, espero du guztoko zen zaizuela, eta hurrengo atalean gehiago, agur.